Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, pakea lurrean gizonari. Ainaundi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, pakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, aintza zeruetan jainkoari, pakea lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz, jainko guztialdun beti erekoa, zuk zure elizari eman diozu, Jesu Kristoren piztueraren poza. Iguzu baita ere, zure aukeratuen erreinuan erabateko poza goza dezagula. Horrela, zure semearen hartalde txiki honek bere hartzaiaren garaipenean parte izan dezan. Bera, zuregin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Pentekoste egunean, Pedrok honela hitz egin zien judutarrei. Jakin dezala, ziur Israel herri osoak, jainkoak, jaun eta Mesias egin duela, zuek gurutze iltzatu zenuen Jesus hau. Hitz hauek bihotza ukitu zieten. Eta Pedrori eta beste apostoluei esan zieten, senideok ze egin behar dugu. Pedrok erantzun zien, bihotz berritu zaitezte, eta bataiatu guztiok Jesus Mesiasen izenean, pekatuak barkatu dezaizkizuen, eta Espiritu Santua hartuko duzue hutsean. Izan ere, zuentzat eta zuen seme alabentzat agindu zuen jainkoak doai hau, baita jaunak, gure jainkoak, deituko dituen atzerritar guztientzat ere. Beste hitz askoren bidez ere, egiten zien Pedrok testigantza, eta harren eskatzen zien esanez, salbatu itzazue zuen buruak gizaldi galdu honengandik. Pedroren hitza onartu zutenak bataiatu egin ziren, eta egun hartan 3.000 lagun elkartu zitzaizkion taldeari. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan, atsedenezko urbizitara hark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan. San Pedro apostoluaren epistolatik. Senide maiteok, on egiteagatik nekeak jasan behar balin badituzue, hori gauza ederra da jainkoaren begietan. Horretarako deitu dizue jainkoak, izan ere,
Kristok berak ere nekeak jasan zituen zuengatik, zuentzat eredu bihurtuz, beraren urratsei jarraitu dezaiezuen. Harek ez zuen pekaturik egin, haren ahoan ez zen maltzurkeriarik, iraintzen zutenean ez zuen irainez erantzuten, nekeak jasatean ez zuen mehatxurik egiten. Bestaldera, zuzen epaitzen duenaren eskuetan jartzen zuen bere burua. Gure pekatuak bere gain hartu eta gurutzera eraman zituen. Gu pekaturako hilik zuzentasunaren arabera bizi gaitezen. Haren zauriek sendatu zaituzte. Arti galduak bezala ibili zerate, baina orain zuen hartzai eta zaintzailearengana bihurtu zerate. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zion jendeari, bene-benetan diozuet, artegian atetik ez den beste nonbaitetik sartzen dena lapurra da eta harrapatzailea. Atetik sartzen dena berriz hartzaia da. Honi ireki egiten dio atezaiak eta ardiek entzuten dute haren ahotsa. Ardi bakoitzari izenez deitzen dio eta kanpora ateratzen ditu. Bere ardi guztiak atera ondoren, aurretik joaten zaie eta ardiek jarraitu egiten diote. Ezagutzen dute eta haren ahotsa. Arrotzari ordea ez diote jarraituko. Bestalde, ihes egingo diote. Arrotzaren ahotsa ez bai dute ezagutzen. Jesusek adibide hau eman zien, baina haiek ez zuten ulertu zer esan nahi zien. Orduan honela azaldu zien Jesusek. Bene-benetan diozuet, ni naiz ardien atea. Nire aurretik etorritako guztiak lapurrak ziren eta harrapatzaileak. Horregatik ardiek ez zieten jaramonik egin. Ni naiz atea, ate honetatik sartzen dena onik izango da, lasai sartuko da eta irtengo, eta arkituko du jatekoa. Lapurra ez doa hartaldera lapurtu, hil eta ondatzera baizik. Ni berriz bizia izan dezaten etorri naiz, eta bizi ugaria izan dezaten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko egun honetan, Paskoaldiko 4. igandean, Elizak hartzai onaren igandea ospatzen du. Hartzai ona, Jesusek kontatutako parabola hau dugu hain zuzen ere. Askotan kontatuko zuen, modu ezberdinetan agertzen zaigu evangeliotan, eta askotan agertzen da errealitate hau oso hasieratik, lehenengo kristau irudiak eta agertzen zirelarik, Jesus ardi bat bizkar gainean zuela azaltzen zaigu. Honek esan nahi du oso hasieratik Jesusek esandako parabola hau bihotzeraino aiatu zitzaiela bere jarraitzaileei. Ongi ulertu baitzuten. Oso konparazio erresa da ulertzeko, eta 2000 urte pasatu dira, baino berdin ulertu dezakegu. Hartzaiak eta ardiak eta ikusten ditugularik, ze gauza ederra dan Jesusek modu hortan zaindu nahi gaituela. Eta alde batetik horrekin adierazten nahi digu, bera hartzai bezala ikusi behar degula, bere ahotsa ezagutu behar degula, eta bere ahotsa entzun behar degula. Gure mesederako hitz egiten baitigu. Eta aldi berean Jesusek oso bereziki halako pakea, halako lasaitasuna transmititu nahi digu. Jakin dezagun berarekin salbu gaudela. Berarekin ez degula bildurrik izan behar, ez degula ikararik izan behar. Berak zaintzen gaitu arrisku guztietatik. Berak eramaten gaitu bazka onak dauden tokietara. Berak gidatzen gaitu bideetatik gal ez gaitzetezen eta azken finean edo zein arrisku edo
kaltetatik berak libratu nahi gaitu. Baina Jesusek zehoze gehiago esan digu. Gu galtzen baldin bagera ere, eta gure erruz galtzen baldin bagera ere, guk artaldea utzi eta beste nonbaitera joaten baldin bagera ere, bera da hartzai on bat. Bakoitza ezagutzen gaituena eta gure atzetik etorriko da gure bila. Eta horrek ere halako pakea eman behar digu oso handia gure bihotzean. Jesuseko hoxe transmititu nahi digu ez gaituela uzten. Ez dugula pentsatu behar guk berarekin daukagun tratua gauza general bat bezala Jesusek maiteko bagindu talde bezala. Maite gaitu talde bezala jakina, baina baita ere banan-bana, pertsonalki. Esaten digu bere ardiak ezagutzen ditu, izenetik deitzen die. Ardiek bere ahotsa ezagutzen dute. Eta batez ere hoxe transmititu nahi digu Jesusek parabola eder hauekin. Eta hartzaionaren ejemplu hau, hartzaionaren parabola hau, denok kristau guztiok bihotzean eraman behar dugu. Bertan laburbiltzen baita evangelioan agertzen diren gauza asko eta asko. Eskatzen diogu bada, Jesus gure hartzaionari alde batetik erakus dezaigula ardi hotzanak izaten, ardi onak izaten, bere hartzaia ezagutu eta bere ahotsa entzuten dutenak. Eta bestetik beti mantendu gaitzala bere hartalde horretan. Gauza ederra da, Jesusen hartaldeko ardiak izatea, bere elizaren partaide izatea, doai handi bat bezala, beti estimatu behar dugu eta eskatu behar diogu beti mantendu gaitezela bertan. Eta galtzen bagera, baita gure erruz baldin bagera ere, etor dadila badakigu etorriko dela, eta gu ordun izan gaitezela humilak berriz ere bere hartaldera bueltatzeko. Berak eman nahi digu ez bakarrik mundu hontan, baita ere, baina ez bakarrik mundu hontan, baita ere beste munduan erabateko zoriontasuna. Dauden belardi eta dauden bazkarik hoberenak eskaini nahi dizkigu maite eta ezagutzen gaituen gure hartzaionak. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut jangoiko aitara guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren gandik sortu eta Maria Virginia gandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. 3. egunean infernuetara jaitsi eta 3. egunean piztu egin zena. Zeruetara igo eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua. Sinisten dut Eliza Santu Katolikoa. Pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Egunero bezala eskatuko dugu gaixori dauden guztien alde, gaixoak zaintzen dituzten guztien alde, krisialdi ekonomikoak kaltetzen edo kaltetu ditzazken guztien alde, danak bihotzean izan da, eta guztiok izan gaitezela solidarioak, bihotz zabalak. Baita ere, gaurko egun honetan, lehengo liturgia, baino gure herri askotan, hala ospatzen da oraindik, Santa Cruz eguna, gurutzea arkitu zuten eguna, Jesusen gurutze fisikoa, Santa Helenak bilatu zuena maiatzaren 3an eta ermite askotan da askotan ospatu izan dugu. Urte hauetan, aurtengoan ezin dugu, oraindik, baina espero dezagun datorren urtean elkartu ahal izatea berriz ere Santa Cruz egun eder hau ospatzeko. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan, bereziki gogoan izango dugu Ehatsunen hildan Javier Deskarga.
jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Ez da zerurako beste biderik, Jesusen bihotza bezelakorik. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Iguzu jauna, Pasko misterioak ospatzean beti zure poza senti dezagula, eta zure salvazioa gugan berritu dadila, izan dadin poz horren iturri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guziekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritu eixuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zo jaun
jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta biz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskiden izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunezkero. Eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guztupakeak gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Hartzai ona, zaindu gaitzazu gu guztiok, eta egizu zure semearen odolak lortutako hartaldea egon dadila betirako zure erreinuko bazka berdeetan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin.
bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Goazen, goazen guztiok, Birjina magana, eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana. Eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana. Lore mota guztiak lurraren gainean, zure pareko dira edertasunean, edertasunean. Goazen, goazen guztiok, Birjina magana, eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana. Eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana.